sinatzen dugunok, Elgoibarren gertatzen ari den gizarte hausturaren berri eman nahi dugu. Egoera oso larritza jotzen dugu. 6 urteko krisia eta gero, prekaritatea eta pobrezia gero eta gehiago zabaltzen ari da gure artean. Familiak porrot ekonomikoa pairatzen ari gara. Eta porrot honen adierazlerik argiena etxe kaleratzeak dira. Elgoibarren Stop Desahuciosek urte betean 14 familia hartu ditu. Bereetatik 2 etxearen jabetza enkantean duela hilabete asko galdu zuten eta noiz kaleratuko zai daude. Beste familia bat alokabidek etxetik irten arazeko du. Eta hau izozbendiaren punta besterik ez da. Familiak gizarte mugunduekin etzipenaren bultzatuta jartzen bai dira harremanetan gurekin elkantean jarri diren etxebizitzak askoz ere gehiago dira. Bestalde, jakina gaizena dugu etxe kaleratze arriskuan daudenen profila urtebetean aldatu egin dela. Gure hartan, enkantearen bezperan Stop Desahuciosekin harremanetan jartzen zirenak etorkina ziren batik bat. Gaur egun, demandatuak izateko bezperan daudenak herritarrak dira. Beraien lanetan porrot egin duten langile autonomoak. Hau da, epaitegian bukatuko duten familien kopurua igoko dela aurreikusten dugu. Bukatzeko, esan ekonomiak hobera egingo duela agintzen diguten erren soldatak berantza doazela. Honek esan nahi dau, garai batean sinatu ziren hipotekazko ezin ordainduko egoeran gerta daitezkela. Beraz, etxe kaleratzeen arazoa luzerako dijoala eta larrituko egingo dela ez baldin badugu ezer egiten. Zenbait kaleratze gelditzea lortu dugu Elgoibarren. Borrokaren eta negoziazio luzeen emaitza izan da hori. Horregatik, prekaritatearen aurkako taldeak eta Stop Desahucio Debarbarrenak hemendik aurrera egingo ditugu mobilizazioetan parte hartzera dei egiten dizugu. Etxe kaleratzei aurre egitea posible delako. Pobreziari aurre egin dezakegulako. Bai, posiblea da.